Datorren maiatzaren 24an egingo dira udal eta foru hauteskundeak Hego Euskal Herrian. Egun horretan, anoetar guztiok izango dugu aukera datozen 4 urteetan gure udalean lanean ariko den taldea aukeratzeko. Anoetako EH Bildu taldeak hilabeteak daramatza maiatzeko hauteskundeak prestatzeko lanean. Ondotxo dakigu, gure herriaren beharrak herritarrek ezagutzen dituzuela ondoen, eta horregatik, herriko talde, eragile eta banakoekin bildu ginen lehenik eta behin. Zuen iritzi eta iradokizunak ezagutzeko. Puntuz puntu fasa deitu diogu horri. Gure herri programaren edukiak puntuz puntu landu baititugu herritarrekin. Denon ekarpenekin osatu dugu gure herri programa. Datozen 4 urtetan gure lana bideratzeko eta zuzentzeko erabiliko duguna. Ez dugu gure bidea zerotik hasiko, ez horixe. Urteak daramatzagu gure herriaren alde lanean, eta horretantxe jarraitu nahi dugu. Beti bezala, oraingoan ere ateak zabal-zabalik izan ditugu gure lanera gerturatu nahi izan duten guztientzat. Eta Anoetako udaletxean lanean jarraitzeko, talde sendoa, bertakoa, irekia eta askotarikoa osatu dugu. Hauxe duzue gure hautagaitza. Aurreko urteetako eskarmentudunak dira batzuk, lan honetan hasteko ilusioz beteak beste batzuk. Baina bidea betikoa da, ez da aldatu. Gure herriaren eta herritarren alde egingo dugu lan, 3 ardatz sendoren gainean. Gizon eta emakumeen arteko eskubide eta aukera berdintasuna ez da urtean egun batez ospatu nahi dugun zerbait. Gure ekimen guztietan zainduko dugu parekidetasuna, konbentzimendu osoz. Jatorri askotako jendea bizi da Anoetan. Oso garrantzitsu iruditzen zaigu desberdinen arteko harremana eta ezagutza indartzea, elkarbizitza errespetuzkoa eta duina izan dadin gure herrian. Euskal kultura eta nortasuna ere gertu-gertutik zainduko ditugu, eta horien transmisioan jarriko dugu indarra. Gure lanaren helburua ere oso argi daukagu. Anoetar guztion ongizatea. Zenbakirik edo kopururik gabe ongizatearen neurria denon eskubideen errespetua da. Osasungintza publiko eta gertukoaren alde lanean jarraituko dugu. Herriko adinduen premiak asetzeko beharrezko baliabide guztiak jarriko ditugu. Ingurumena zaintzeko bideak bultzatzen jarraituko dugu. Anoetak inguru garbi eta osasungarria izan dezan. Jasaten ari garen krisi ekonomiko anker hau ez da herritarren erru sortu, eta ez dute herritarrek sufritu behar. Horregatik, baliabideak lortuko ditugu herritarren premiai erantzuteko. Diru eskasiak gure eskubideak murriztu ez ditzan. Herriko hirigintza planak ere Anoetar guztion ongizatea izan behar du helburu. Helburuetara iristeko bidea ez dugu nolanahi egin nahi. Herritarrentzat egin nahi dugu bidea, eta baita herritarrekin ere. Horregatik, gardentasuna eta parte hartze izango ditugu iparrorratz bide guztian. Herriko eragile guztiekin harreman gertukoa izango dugu. Herritarrei parez pare irekia dagoen udala nahi dugu, gardena eta denon eskura dagoena. Horregatik, gaizatzei buruzko bilera irekiak, batzar orokor zabalak, auzo-auzoko lanketak jarraituko dugu egiten besteak beste. Komunikazio bide berriak landuko ditugu. Batetik, herriko eta udaletxeko informazioa ahalik eta esku gehienetara iritsi dadin. Eta bestetik, herritarrek bide zuzen eta azkarra izan dezaten beraien kezka eta iradokizunak udaletxera irisarazteko. Herritarren iritziak oso kontuan izaten ditugu. Denon artean erabaki behar dugu nolako Anoeta nahi dugun. Anoetako EH Bildun hilabeteak daramatzagu lanean, maiatzeko hauteskundeetan ahalik eta eskaintzarik txukunena egiteko gure herritarrei. Baina Anoetako EH Bildun urteak daramatzagu ilusioz eta eskarmentuz denontzat herri txukun parekide justu eta euskalduna lortzeko lanean. Eta horrela jarraituko dugu hemendik aurrerakoetan ere.